usua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun odoitz, begira jauna zure santuntzariei, eta emaizkilezu ugari zure graziaren doaiak. Fedeak, esperantzak eta maitasunak indarturik, zure aginduetan erne iraun dezaten. Zure Sena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta erregetzen da, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eso hori burutu, egun nahi eta jaunak esan zituen. Ni naiz jauna Egipto kulturaletik morroi etxetik atera zaituzten zure jangoiko. Ez duzu izango nire beste jangoikorik. Ez duzu egingo zurezat sasi jangoikorik. Goiko zeruan, beko lurrean edo lurpeko uretan diren irudia. Ez zera auspertuko itura horien aurrean. Eta ez dituzu segituko. Ni jauna zure jangoikoa espatua bainaiz. Gorroto bidatenean gurasoen pekatua umen zigortzen ditut 3. eta 4. gizaldiraino. Baina ni maite nauentzat eta nire agindua gobetzen dituenentzat errukia dut 1000. gizaldiaraino. Ez hartu gezurez hautan jaunaren zure jangoikoaren izena. Jaunak ez baitu zingortuko gabe utziko. Haren izena gezurretan dabilkiena. Izan ezazu gogoan larunbata eguna santutzeko 6 eguneko adiko. Zera anean eta orduan egingo dituzu zure lan guztiak. 7. eguna berriz atxeden eguna da, jaunari zure jangoikoari eskainia. Egun hartan ez duzu bat ere lanik egingo, ez zu, ez zure semeak, ez zure alabak, ez zure morroiak, ez zure neskameak, ez zure abereak, ez zure etxean dagoen arrotza. Jaunak 6 egunez egin zituen zerurren itxasoak eta horietan dagoen guztia, eta 7. atseden hartu zuen. Horregatik bedeinkatu du jaunak larunbata eta santu egin. Aintzat, euki aita eta ama, luzaroan bizi zaitezen. Jauna zure jangoikoak emango dizu lurrean. Ez duzu inoriko, ez duzu ezkontzan asterik egingo, ez duzu lapurtuko, ez duzu inoren aukak gezurrezko testigantzarik egingo. Ez duzu inoren etxerik, ez inoren emazterik irikatuko. Ez morroirik, ez neskamerik, ez ibirik, ez astorik, ez besteren alderik ezer. Jaunak esana. Jauna
etorrita kendu egiten dio bihotzean ereindakoa. Hori da bide bazterrean ereindakoa. Lur haritsuan ereindakoa hitza entzuten duena da, eta berehala hartan pozik hartzen duena, baina zainik ez du eta eurenik ere. Eta hitz hori dela eta erasoa eta nekea sortu orduko berehala huts egiten du. Arantzartean ereindakoa hitza entzuten duena da, baina munduko grinek eta aberastasunen bilurek hitza ito egiten dute, eta uztarik eman gabe gelditzen da. Lur honean ereindakoa berriz, hitza entzun eta ulertzen duena da. Harek bai ematen du alea, honek bateko 100, harek 60, besteak 30. Jaunak esana. Iganden entzun ginen parabolaren azalpena entzun dugu gaurko ebangelio honetan. Jesusek bereizten ditu 4 lur klase. Eta 4 lur klase bereizten ditu Jesusek. Alde batetik, esaten dugu bide bazterrean erortzen dena. Bestetik, leku harritsuan erortzen den hazia. Bestetik, arantza artean dagoena, eta azkenik lur honean erortzen dena. Eta hoixe da Jesusek nahi duena gu izan gaitezela, lur hona bezalakoak. Bere hazia guregan erori eta fruitu ugari eman dezan. Hoixe da jaunaren borondatea eta horregatik gogorazten dizkigu zen nolako arriskuak ditugun hazi horrek bere fruitua eman ez dezan. Azken finean jagoikoaren hitza beti eraginkorra baita. Hau da, ez badu fruiturik ematen, beste arrazoiengatik izaten da, ez hazi hori edo hitz hori baliotsua ez delako. Cuando escuchamos esta parábola del sembrador de Jesús, nos damos cuenta que nos está invitando Jesús a ser como la tierra buena, donde la semilla pueda dar el fruto bueno, el fruto necesario. Y nos habla de 3 tipos de peligros, vamos a decir así, porque no podríamos decir sí, yo soy tierra buena y ese otro en cambio tiene tierra con piedras, porque al final todos tenemos todas estas realidades en nosotros mismos. Entonces, un peligro, lo que dice las semillas que caen fuera del camino y vienen los pájaros y los comen, dice aquellos que no, aunque hayan escuchado, no entienden, no prestan atención a esa palabra. Nos está animando Jesús a que cuando recibamos la palabra de Dios lo hagamos con atención, lo hagamos con fe, lo hagamos con agradecimiento para que pueda estar en nosotros. Y tratemos también de entenderla, tratemos también de formarnos para poder entenderla. La que cae entre piedras nos está hablando del peligro de que a veces nos desanimamos. Cuando todo va bien, cuando todo nos va bien, cuando estamos contentos, cuando estamos felices, parece que todo puede ir adelante. Pero cuando hay dificultades de distintos tipos, golpes que nos puede dar la vida, dificultades que podemos encontrar, ese cansancio, ese desánimo por el ambiente que encontremos, por las dificultades, etc. Por millones de cosas que pueden ser, ese desánimo hace que no demos fruto. Quiere Jesús que tengamos esperanza fuerte, es decir, que no nos desanimemos ante las dificultades de la vida, que tratemos de tener una visión más allá, una visión más sobrenatural y esperanzada, no solamente quedarnos en el ahora y ahora esto está todo mal o todo perdido o una persona por un momento difícil de su vida no vale para nada. No quiere Jesús que nos desanimemos, quiere que confiemos en Él. Él nos ha dicho, yo estaré con vosotros todos los días hasta el fin del mundo, y quiere que tengamos esa confianza grande. Por otro lado está en la semilla que cae entre esas malas hierbas y espinas y zarzas, etc. Y nos recuerda Jesús las dificultades que tenemos, otro tipo de tentaciones que nos hacen ir a otra vida o olvidarnos un poco de la vida
etc. Sabe Jesús que somos débiles y que muchas veces podemos hacer mal, pero tampoco tenemos que desanimarnos por ello. Quiere que acudamos a Él porque Él es el que va a separar vamos a decir, ese trigo de la cizaña, o la hierba buena de la hierba mala. Él es el que lo va a hacer. Por eso quiere que tengamos ahí también una gran confianza. No por habernos apartado o por haber caído o por haber hecho algo mal tenemos que pensar que se haya acabado todo, sino que tenemos que tener esa humildad de reconocer y de pedirle perdón y ayuda a Jesús, no como abatidos, no como hundidos, sino confiando en ese corazón del Padre bueno. Y finalmente, digamos, esos serían esos tres peligros que nos alerta Jesús para que su palabra no dé fruto en nosotros. Eskatzen digu bada jaunari gure bihotza, gure harima lur onaren antzekoa izan dadila. Eta egin orain gure eskaria eskatuko dugu gaurko egun honetan bereziki kristau izateko zailtasunak dituzten guztien alde. Jaungoikoaren igarra senti dezaten, berarengan konfidantza eduki dezaten, eskal dezaiogun jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu. Gaurko Meza Santuan bereziki, Maricruz Estanga eta Jose Mari Eskamendi jaunak bere baitan hartu, eta handik gure eskal dezaiogun jaunari. Entzuna eta hona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Kantuek ez dizute zuri eitza handiago zen, baina bai guri salbatzeko.
ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztiok otatik, hau ere gorotza bat da, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin karizaturik, eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok otatik, hau ere onaren karizata, itun berri eta betiko garen ola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinisteraren misterioa. Horregatik jaunak zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean mandiran gure segideak eta hildako guztiak, argizazu zure horregiaren argitan, bereziki Maria Cruz eta Jose Mari. Errotizak izkigu arren gu guztiok betiko bizitza ditzi dezagun, Jagoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senamarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure ariskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzagu Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jagoikoa guzti horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutseak jarraituz,